Ni Jone Areta Urrestarazu naiz, aurrezkuntzako irakaslea. Duela urtetxo batzuk ere Nafarroko 15 ikastolen artean osatzen dugun komunikazio mintegiko koordinatzailea. Eta, urtetxo batzuk daramadia lanean ikastoletan eta zorionez ikastola desberdinetan egoteko aukera izan dut eta realitate desberdinak ezagutzeko aukera. Momentu honetan San Fermin ikastolan gaude. Nietik, Nafarroko ikastolen elkartetik bultzatu den dokumental baten aurkezpenean gaude. Oraintxe aurkeztuko da, arratsaldeko 6etan. Eta, bertan jaso nahi izan da, ikastolok, ikastola mugimenduak, bai euskarari, euskal kulturari eta pedagogiari egin dion ekarpena urte hauetan. Nafarroan 15 ikastola gara, ikastola bakoitzeko ordezkari batek hartzen du parte, dokumentalean, eta, aparte, Nafarroko ikastolen elkarteko ordezkariak eta Euskal Herriko ikastolon ordezkariak baita. Parte hartzaileon artean, arlo desberdinetan aritzen garen profesionala gaude. Ni adibidez, aurrezkuntzan aritzen naiz, komunikazio arloan, badira beste batzuk orientazio arloan aritzen direnak, lehen hezkuntzan, DBH-en, nik uste ikuspegi zabal eta aberats bat jasotzen dela. Dokumentalean aipatzen dudan bezala, nik uste ikastolak sortu ginela behar bati erantzuteko. Momentu hortan zegoen egoera soziopolitiko eta kultural latz hartan, beharra zegoen gure kulturan da gure hizkuntzan hezitzeko bertako seme-alabak, eta horri erantzunez sortu zen ikastolak sortu ginen. Egia da urteekin aldatzen joan dela, eta eredu bilakatu garela, hezkuntza eredu bilakatu gara. Eta hezkuntza eredu beharrezkoa den hezkuntza eredu bat, gaur egun oraindik ere. Ez baitago gurea den hezkuntza sistema propio bat. Arlo desberdinetan ikastola munduaren barruan lanean aritzen garen profesional desberdinen ikuspuntua jasotzen direla, hau da. Dokumental aberats bat izango dela, orokorra, jasotzen dituenak hezkuntza mailan kulturalki eta hizkuntza arlotik egin diren ekarpen guztiak ikuspuntu desberdinetatik azalduak. Arratsaldeon, ongi etorriak guztiok, plazer bat da guretzat dokumentala aurkeztea. Eskerrak ematen hasi nahi nuke, lehenengo tokian San Fermin ikastolari aretua guztiagatik ekitaldi hau hemen egin ahal izateko. Eskerrak nola ez dokumentalean parte hartu duzuen pertsona guztiei, 15 ikastoletako ordezkariei, zuen testigantzarik gabe etzeko zuen izango dokumental hau, beraz eskerrik beroena guztioi. Eskerrak nik lortu diri, Nafarroko Herriko hezkuntza kultura departamentuko ordezkaria, berari laguntzari esker egin da posible dokumental hau, beraik egundu baitu dute diruz, eta nola ez, eskerrak baita ere, Raquel Suskuni, Aitorri dokumental hau aurrera bateko ginuten lan guztiagatik. Ikastolak eskola ereduan garela garbi adierazten du nire ustez dokumentalak. Eredu bat gara ikastola guztiak ezberdinak izan arren, baditugulako elementu batzuk aurkomunak, bereizten gaituztenak beste hezkuntza eredu batzuekiko. Bereizten gaitu gure sorrerak, gure izaera juridikoak, herritik sortuak izatea, ditugun organoak eta daukagun demokrazia batukoa, eta Euskal Herrian engaratua dagoen auzolanaren adibidea garelako. Sortu ginen
60. hamarkadako urte horietan zegoen hezkuntza estatala eta pribatua ez zirelako hainbat eta hainbat gurasoen gustukoa, alternatiba bat sortu nahi zen, eutsi nahi zitzaien euskarari eta euskal kulturari eta garbi izan zuten hezkuntza zela tresnarik eraginkorrena horretarako, molde asko buscatu zituzten, eta esan bezala eredu bat gara. Eredu bat gara, baita ere, elkarrekin lan egiten dugulako. Eredu bat gara, gaudelako elkarte baten barruan, EH-ren barruan. Eredu bat gara, partekatzen dugulako hainbat eta hainbat proiektu, hainbat ezaugarri. Naiz eta badakigun, 15 ikastolak ezberdinak garela, toki desberdinetan gaudela, eta baitugula ere gure izaera propioak. Beraz, nire aldetik, eskerrak eman parte hartu zuen guztioi berriro, niretzat ohore bat izan da zuen guztiokin elkarrizketak izatea, asko ikasi dut benetan guztien gandik, eta pena da dokumentalean zuen zundako gauza guztiak ezin jaso izatea. Dokumentala luzetxoa den arren, laburra egiten da benetan, horren beste testigantza interesgarri jasotzeko aukera eman digulako. Jasota ez dagoen guztiaren dokumentalean, geratuko da gure nieko biltegian, uste dugulako hau ondare imatelaren adibide gabi bat dela. Beraz, eskerrik asko, espero dut, zuen guztoko izatea dokumentala. Ekin eta elkarrekin bizi, esan nahi dut zuen testigantza guztiak jaso ditugula lau zutabegin inguruan. Delos informeak aipatzen ditu hori ez, 21. eskolak, bizitzarako eskolak beharko luketela eta lau ezaugarri hauek garatu beharko liratekeela. Uste dut, testigantza guztiak entzun ondoren, ikastolak horren adibide izan dira. Hasieratik saiatu direla ikasleak elkarrekin bizitzen, balio sendoetan oinarrituta, saiatu direla ezagutza ezberdin bat garatzen, eta nola ez hasieratik baita ere saiatu dira ikasleak gauzak egiten. Ez bakarrik gozan buruz ikasten, eta euskararen erabilera da horren adibidetako bat. Beraz, hori dokumentalaren zen burua, eta zuen testigantza guztiak gaude antolatuta lau hildo horien baita.